Euskal Herria irratian kultura. Hemen kultura bere esanahi eta adiera guztietan lantzen eta jorratzen saiatzen gara. Adiera zabalenetik hasita estueneraino. Astean behin kultur aldizkariaren orri bat zabaltzen dugu, Eusko ikaskuntzaren laguntzaz eta aupagaz. Geure artean, aspaldi luze honetan, egiten ari den lan eta eginal kulturalik handienetako bat, erraldoienetako bada, Jimeno Juriozenaren lan guztien argitarapena. Lan guztiak banan eta ugari utzi zituen Jimeno Juriok. Oparo kantidadean da baita kalidadean ere. Omenaldi oberik ezin zaio egin inori, autore bati bere lan guztiak argitaratzea baino. 72 liburuki, 72 tomo hartuko ditu bildumak bere osoan. Artaxoako jakintzu handiaren lana hor bilduta geldituko da. Ale-zale, hilabete-zilabete ateratzen ari dira, agindutako erritmoan bere argitalpenak ale-aleka, banan-banaka, eta hemen gehu horri zabalkundea eman dezakegulako pozik. Oraingo honetan euskararen historia da, edo nahi baduzue euskararen historiaren azpi saileko lan bat, Iruñari eta Iruñerriari doakiona. Hiri honen historia, alegia Euskal Herriko hiriburu historikoarena, hiri honi oso lotua egonda beti bere ingurua eta alderantziz ere, hiria bere inguruari, bere Iruñerriari, gazteleraz Kuenkari. Hizkuntzaren gora berak hiriaren historian, hiri honetan hizkuntzaren edo hizkuntzen errealitatea zein izan den ezagutzeko, hemen baitago Jimeno Juriok ekarritako lanen balio eta berritasun handienetako bat, historia egitean hizkuntzak aztertzea, hizkuntzak izandako garrantzia. Iruña eta Iruñerria, euskararen historia, Nafarroa. Roldan Jimenok honako liburu honek zer jasotzen duen esan digu. Hiru motatako materialak aurkitzen ditu. Alde batetik, lan divulgatiboak. Egunkarietan, aldizkari divulgatiboetan jakina argitaratutako lanak dira, ez? Eta batez ere lan horiek, bizkat euskararekiko sentsibilitatea suspertzeko lanak dira, ez? Hori alde batetik, gero bestetik liburu bat, bere gunean liburua izan zena, Historia de Pamplona y sus lenguas, hemen sartzen dugu, berriro ere, berreskuratzen dugu. Hori bizkarrezur moduan, ez hori mardulatzen. Hori mardulatzen, eta azken batean liburu honen iaia 3 laurdenak edo liburu hori izango da, eta gero aldizkari zientifikoetan edo espezializatuetan argitaratutako lanak aurkituko ditugu. Garrantzitsuenak, Fontes Lingua de Baskonum aldizkarian argitaratutako lanak, Iruña eta Iruñerriaren inguruko artikuluak, ez? Santzernin 17. mendean zer nolako hizkuntzezko era zeukan, edo eta eskirotzen, ala Eguesibarrean, eta olako lanak. Kozinadoa, kontzeptua, hemen agertzen alda, Iruñerria zen eta hori benetan oraindik txundigarria da, ez da, kozinado kontzeptua. Bai, kozinado kontzeptu hori Iruñerriarekin oso lotuta dago, ez da Iruñerria, ez da kozinadoa, baina bai Iruñerriaren zati bat. Iruñeatik gertuen dauden lurraldeak horiek ziren kozinadoa, ez? Bazakin Mendillorri, Burlata eta, inguruko herri guzti horiek kozinadoa ziren, eta, liburuan bertan esaten den bezala, ez bakarrik kozinadoa, baizik eta Iruñerri osoa, Iruñarekin bat egiten zuen guztirako, ez? Iaia juridikoki eta guzti, ez? Eta hori ez da leku guztietan gertatzen, hiri guztietan, esan nahi dut, baina Iruñan bai, eta hori bai iaia aro garaikidera arte eta edo 20. mendera arte, ez? Eta horregatik beti Iruñari aro modernoan ere hiria deitzen zitzaion, pixkat Iruñerritik aldentzeko. Kozinado hori, zer hiriko jendia nondik hornitzen zen, zer ikustekoa zeukan horrek hornikuntzarekin? Hori, hitz herrikoia da, eta batez ere bere zentzua oso, teoria asko daude, baina
bueno, batez ere, herri inguruetako, herri eta, bueno, hiribildu horiek Iruñari, batez ere baratze kontuak eta bueno, animaliak, bueno, txerriak, oiloak eta Iruñari, Iruña hornitzeko merkatuen bidez eta eramateko, ez? Ta, bueno, baina, bueno, hortaz gain ere, bestelako izaera batzuk ere ikusten dira edo sumatzen dira. Iruñeko historia, hizkuntzen historia, euskara Iruñan, beste bat apuntatzeagatik, Sanzernin, ezta? Kanpotik etorritako jenden auzoa eta, baina hor euskara ere aitzen zela, hori behintzat datu batzuk ematen ditu eta berriz bilduta agertzen dira. Bai, oso interesgarria da horiz eta historikoki, euskararekin gertatu zaiguna da, etzela hizkuntz idatzia, ez? Orduan, beti uste historialari gehienek eta filologo gehienek uste zuten Sanzerninen okzitaniera hitz egiten zela, fundaziotik eta bueno, eta dokumentazioa hor dago, ez? Okzitanieraz idatzitakoa. Baina, alde batetik Erdi Aroan ikusi zen Sanzerninen ere euskara hitz egiten zela, Urrarinda kalearekin eta olako toponimoekin, eta ez hori bakarrik, ez eta okzitaniera desagertzen denean, bere lekua ez duela gaztelania irabazten, baizik eta euskara batez ere, ez? Eta hori gertatzen da 16-17 mendean, eta, bueno, gutxika, euskara desagertzen hasten denean, Sanzerningoek eskatzen dute oraindik euskara dakiten konfesoreak izatea eta olakoak, ez? Eta besteak beste oso argigarria eta interesgarria izan zen deskubritzea, nire aitarentzat oso harro zegoen horrekin, adibidez, Aita Moret, Anales del Reino de Navarra liburuko historialari famatu hori, hor Sanzerninen konfesore zela eta euskaraz konfesatzen zuela, ez? Ez hori bat irudio bendikan ere liburu hau atatzea askorentzat eta irakurtzea deskubrimentu eta aurkikuntza izango da, ezta? Zenbat gauza oker ikasi ditugun eta zenbat ditugun berrikasteko, edo zuzentzen. Nik uste liburu hau klasiko bat dela, berez, bere egunean idatzitako historia Pamplona de sus lenguas, baina are eta klasikoagoa orain bildu ditugun lan hauekin, eta Iruñeko euskaltzale eta euskaldun batek irakurri beharreko liburu hau, ez? Azken batean gure hizkuntzaren historia eta gure hiriaren historia hor jasotzen da. Beste pare bat gauza. 85ean atera zenean lan hau, Iruñeko historiarena eta Iruñeko hiriaren eta bere hizkuntzan historia. Orduan hitzaurrea egin zuena gobernuan zegoen presidente ordea. Santzazu pare bat. Bitxia da eta Juan Cruz Ayik hitzaurrea idatzi zuenean, gobernuan zegoen, lehendakari ordea zegoen, lehendakaria hautano zen, eta hitzaurrea eskatu zion, eta aurreko edizioan berak nire aitari 74ean hainbat material utzi zizkion, Juan Cruz Ayik garai horretan udalean zegoelako, ez? Eta harremana zuten eta hitzaurre eskatu zion, eta nahiko hitzaurre esan dezakegu irekia, ez? Izan zen. Ez? Eta gainera bere irekitasun horretan Diario de Navarraren kontra jotzen zuen, esanez, bere garaian nola lehenengo edizioak, Ediciones y Libros, Diario de Navarrako edizio argitaletxeak atera zuen, gaur egun, 95ean pentsa ezina izango litzatekeela, Ediciones y Libros bezalako eta Diario Navarrak, azken batean bezalako egunkari batek liburu hau bateatzea, ez? Eta, bitxia da, ez? Nola, orain, 12 urte geroago, pentsa ezina litzateke Juan Cruz Ayik bere egunean idatzi zuen hitzaurre hori mantentzea, ez? Bada urte batzu barru. Baina prologo hori sartuta gelditu da, ez da, uste dut? Bai, sartu dugu. Ez dakitana da, gero gonbiterik edo itxote zaion Juan Cruz Ayiri gaurko saio honetara etortzeko. Gonbitea ez dakit, publikoa zen, azken batean hor Diario Notiziasen agertu da, eta ni neuk eskura liburu eman nion eta asko eskertu zidan. Iruña eta hiriari doakion liburu bada, baina hemen hiri agintari hautetsirik bentsat ez dugu ikusi. Ez, alaxe da, eta ez da alkatea, ez da, bestelako zerrendaburuak, ez?
bueno, azken batean, suposatzen dut bestelako lekuetan egotea, eta argazkian agertzea eta bestelako leku batzuetan, bestelako, irabazi gehiago izango dutela hemen baino, ez da egiten. Jimeno Juriok hiria esaten dituenak eta hemengo hizkuntza esaten dituenak ez datoz bat agintean daudene duten bertsioarekin. Zalantzarik gabe, eta gaurko ekitaldia horren lekuko da, ez? Azken batean hor konbidatuak zeuden ez Yolanda Barcina bera, baizik eta Perez Cabañas eta hor egin nahi genuen erraldoien txokoan, azken batean sentze instituzional batekin, eta esetza eman digute, haiek jakingo dute. Iruña eta bere hizkuntzak. Eta liburu honi hitzaurrea egiteko orduan eskaera eta eskaintza Iñaki Azkunari egin zioten. Azken batean hiri honetako administrazioa udala eta horko kultura sailean euskara gaietako arduradun da, aspaldizkotik Iñaki Azkuna. Gainera Jimeno Juriori laguntza eman ahal izan zion orain 12 urte, Iruñan euskararen une hartako errealitatea zein zen ezagutzera emateko. Gaina esanen dizuegu, Jimeno Jurio posta handia ezagutu zuen ikusirik, hizkuntzak bizitasuna bazula eta baduela hiri honetan. Iñaki Azkonarengan, beste askorengan bezala, eragin handia garrantzizkoa izan du Jimeno Jurioren lanak. Iñaki Azkona. Tamalez, orain agian, gutxienez, alde ofizialetik, instituzionaletik edo horrela, agian Jimeno Juriok beraz bizten azken garaietan bizi izan zuena, baina okerragoa dela, ez? Poderetik etortzen diren formulazioak ikusita, ez? Pizkat euskararen presentziaz, eta orduan, noski hau dela, ez dakit, lerkari bat, izan daiteke, ez, kultura lerkari bat, benetan, Jose Mari Jimenok nola frogatzen duen, eta frogatzen du, inolaz ere kontra egin daiteken modu bat ez, hemen euskara izan dela, Iruñekoa, Iruñerriko, eta Nafarroa gehieneko hizkuntza, ez? Eta orain gauden moduan, ez? Eta besaten dutenak aituta eta horrela, dela egiaztatze iautzailea. Poloan egitu zegana, entzun dudanagatik, arekin izan dako harreman persona, baina harreman persona izan baino lehenagotikan ere, Jose Mari Jimenok eta bere idatziak eta bere jakintzak izan dako eraginaz ari zara? Hainbat lekuetatik heldu nion gaiari, ez, hitzaurre horretan, ez, baina konturatu nintzen, adibidez, iaz planteatzen genuen Pio Barojaren eragina, ez, eta nik uste hemen belaunaldi bat, benetan Pio Barojak eragin handi izan duena, irakurri dugu, ez, eta gainera irakurketa mankomun bat izan da, nik uste dut, antzeko gauza bat gertatu da Jimeno Jurioren lanarekin, eta bere personarekin, belaunaldi batean, noski ez, Nafar guztien belaunaldi batean, baina esango nuke, euskaltzale, edo pixkat, iraultzaile, pixkat kontra jendearen artean, etortzen zenaren regimenaren kontrako jendearen, nik uste Jimenok, lehenengo aldiz, berak ireki zizkigun begiak hainbaz gozetan, nik komentatu dut estatutuaren historia hori, nola Nafarroak benetan ez zion esan ezezkoa estatuari, eta berak bere liburuarekin esan arte, beste egiarekin sinezkoa ginen, gero, gerraren ondoko hainbeste asasinatzekin eta hainbeste diozarekin, sufrimentu guzti horiekin ere, berak etorri da egiaztatzera, eta izan dugu beti lagun, lagun bere lanekin, baina gero berak persona, gizaki aldetik zen moduan ere, zuk edozein gauza eskatzen zenion, eta berak presto egoten zen egiteko, berdin zen hitzaldi bat egiteko, artikulu bat ez dakize nungo aldizkarian, agian herri txiki bateko aldizkarian artikulu txiki bat, eta beti ez baiezkoa esaten zuen, eta egiten zuen. Eta nik, holako gauzak bizi izan ditut, ez? Eta gero, lanari esker, udaletxean egiten duen lanari esker beste harreman mota bat izan nuen, dokumentazioa biltzen eta jendearekin harremanetan sartzen, eta horrela bere liburuaren bigarren egitapenerako, ez? Jimeno Juriok lan arlo asko zituen, hizkuntza, historia, eta kuriosidade eta jakin mina handia, interesa, eta gero usaria, eta lehenako kapazitatea, eta doain asko zituen. Zuk esan duzuna gainera, eta historia egiteko moduan eta
berritzaile eta gainera ez daite joera korrente berriekin bat datorrela, hor zer esan nahi izan duzu? Bai, esan dut, pizka bat hitzaurre hau dokumentatzeko bazen nintzen irakurketekin eta horrela, eta nik nuen anales historiografia, frantziako historiografizal edo mugimendu horren berri, ez? Eta, eske justo hauek markatu zuten inflexio ardatz bat historiografian. Ordura arte, historia dedikatzen zen halako egitate handiak eta ez dakit eroek egiten zutena, errege egiten zutena, aristokratek egiten zutena nolabait kontatzeko. Eta hemendik aurrera planteatu zuten, ezetz, benetan historiaren subjektua herria zela, gizartea zela, orduan hori estudiatu behar zen, ez? Eta orduan erabiltzen zuten etnografia, erabiltzen zuten antropologia, geografia, linguistika, ez zuzen, Jimeno Juriok ez garaietako historia analiz mugimenduari sortu zen 1929 urtean, eta geroztik espensa hasira izan zuen, ez da gogorra, jende asko kontra agertu zen, gertatzen da, 20-30 urteen buruan izan zen ez dakit nagusia. Hor dago Jos Duby, frantziar famatua, ez? Eta orduan konturatu nintzen, Jimeno Juriok berez historia egiteko modu hori erabiltzen zuela. Berak, apaiza zelako, zer bazituen horrelako jakinduriak, ezagutzen zuen latina eta bazuen paleografiazko, ariburuzko ezagupideak. Gero, zabetasunez etnografia, herriko jendea, berak herriko jendearekin mintzatzen zen, dokumentuetara joaten zen, adierazko toponimia dokumentuetara, lan egiteko modu hori zuen, eta, Sebastián Jimeno Juriok izango zuen horren berri bazuen. Jarrulanek estatu zeian, berak oso interesatua zegoela mugimendu guzti horiekin, eta horrela, orduan, Jimeno Juriok izan dela, ez bakarrik herriko jendarekin egon dena, etnografoa guzti hori, belke izan da oso modernoa, lan egiteko izan duen moduan, eta gero izan du, hirugarren ezaugarri bat, historiografia honetan asko, garrantzi handia ematen zaiona. Eta hori da, historiaria behar duela izan persona bat konprometitua, bere gizartearekin, egiaren bilatze horretan, eta gizartean daude sektore, injustizia jasaten duten sektorekin, gezurra jasan dutenekin, neurri handi batean, historialaria heldu da, jendear zibilizazioen gainean montatu diren aspaldiko historia mitiko horiek gezurtatzera, eta gezurtatzeko dokumentuen bidez, eta jendearen hitz eginez, eta datu objektiboen bidez, ez? Hortik ze joan. Iñaki Azkona aditu dugu, aurrez Roldan Jimeno. Jimeno Jurioren lan guztien bilduman, ale bat gehiago plazaraturik, eta oraingo hau bai ezagutu beharrekoa benetan, hiria maite duenak, euskara maite duenak, eta egia jakin nahi duenak, hortxe badu irakurgaia, badu zer ikasia. Euskararen historia, Iruña, Iruñerria. Pamiela, Euskara Kultur Elkargoa eta Udalbide Elkartea elkarlanean ari dira egiten lan guztien argitarapena. Hemen Euskal Herria irratian kultur aldizkaria izan dugu, Eusko Ikaskuntzaren laguntzaz.